Lehenengo bi atalekin hasiko gara. Hasteko, komeni da kontutan hartzea honako hau. Hondakin sanitarioak autonomia erkidego bakoitzean kudeatzeko modua bertako legedian jasota dago. Estatuko arautegi orokorrak ez duelako ezer zehazten gai honi buruz. Hondakin sanitarioen kudeaketa 313.986 dekretuaren bidez arautu zen lehendabiziko aldiz Euskal Autonomia Erkidegoan. Ondoren, 316/2002 dekretuak indargabetu egin zuen arau hori. Azken dekretu honek aintzat hartzen du hondakin sanitario kantitate txikiak sortzen dituzten ikastegien kudeaketaren erregulazioa. Hondakin hoiek lehen ez ziren kontutan hartzen. 22/2011 legea onartzeak, hondakinei eta lurzoro kutsatuei buruzkoa, indartu egin zuen bere garaian 2002ko dekretua ordezteko beharra, eta beste dekretu bat egin zen, 21/2015 dekretua, martxoaren 3-koa. Euskal Autonomia Erkidegoan hondakin sanitarioak kudeatzeari buruzkoa. 2015ko martxoaren 9an argitaratu zen Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkarian. Eta egun horretan bertan sartu zen indarrean. Dekretu honen helburua honako hau da. Euskal Autonomia Erkidegoan hondakin sanitarioak sortzearekin eta kudeatzearekin lotutako esparrua arautzea, osasun publikoa eta ingurumena babesteko. Arau berri honek baimenen araudia aldatzeaz gain arreta berezia jartzen du hondakin sanitario moten bereizketan, aurrerago azalduko dugun moduan. Eusko Jaurlaritzaren 21/2015 dekretuaren bigarren artikuluak definizio batzuk ematen ditu. Kontutan hartu beharrekoak dekretu hori aplikatzean. Definizio batzuk jada agertu dira jatorri kimikoko hondakin arriskutsuen moduluan, 7. Adibidez, hondakina, hondakin sanitarioen ekoizlea, hondakinen kudeaketa, hondakinen kudeatzailea eta abar. 21/2015 dekretuak honela definitzen ditu hondakin sanitarioak. Europako hondakinen zerrendan katalogatuta daudenak. Hau da, 2008/2018ko zuzentarauaren 7. artikuluak aipatzen duen zerrenda. Eta 21/2015 dekretuaren 3. artikuluaren kategorietako batean sartzen diren hondakinak. Kategoria horiek dira, lehenengo multzoa, hondakin sanitario ez espezifikoak, 2. multzoa, hondakin sanitario espezifikoak, 3. multzoa, hondakin sanitario ez biologikoak eta euren nahasteak, hondakin mota hauek gordetzeko ontziak identifikatu egin behar dira derrigorrez, bioarriskua edo zitotoksikotasuna adierazten duen piktogramaren bidez. Eusko Jaurlaritzaren 21/2015 dekretuaren 2. eta 3. eranskinek adierazten duten moduan. Piktograma horiek diapositibaren eskumako partean ikus daitezke. Esan dugun bezala, hondakin sanitarioak 21/2015 dekretuaren 3. artikuluan aipatzen diren multzoetan sailkatzen dira. Lehenengo 2. eta 3. multzoak. 8. moduluaren 2. atal honetan, multzo bakoitzean sartzen diren hondakin motak ikusiko ditugu. Lehenengo multzoan hondakin sanitario ez espezifikoak sartzen dira. Hau da, behin bakarrik erabiltzen diren materialak. Osasun langileen arropa, eskularruta maskarak, odolez, jariaketa edo iraizketa zikindurako sendatzeko materiala, txisa duten edo izan duten ontziak, drainatzeko ontzi hutsak, odola edo bestelako likido biologikoak, biltzeko erabiltako poltsa hutsak, dializi iragazkiak, igeltsuak eta oro har likido biologikoekin zikindu edo zurgatu dituen beste edozein hondakin. Baldin eta 2. edo 3. multzoko hondakin motaren batez bada. Lehenengo multzoko hondakin sanitario ez espezifikotzat hartzen dira ere honako hauek: autoklabez, hots, esterilizazioa presiozko lurrun bidez, eta 21
2015 dekretuaren 14. artikuluko baldintza espezifikoak betez tratatu diren bigarren multzoko hondakinak. Hondakin hauek ez dira arriskutsutzat hartzen eta antzekotasunagaitik multzoko hondakin sanitarioen kudeaketa hiri edo udal hondakin gisa kudeatu daitezke. Beraz, lehen multzoko hondakin hauek ez duten neurri gehigarririk eskatzen. Diapositiba honetan lehenengo multzoko hondakinen adibideak ikus daitezke. Hondakin sanitario espezifikoak, bigarren multzokoak, jarduera sanitarioetan sortu eta infekzioa eragiteko arriskua duten hondakinak dira. Era berezian tratatu behar dira kudeaketaren etapa guztietan, ikastegi barnean zein kanpoan. Multzo honetan hondakin mota hauek sartzen dira. 21/2015 dekretuaren lehenengo eraizkinean jasotako gaixotasunak dituzten pazienteen hondakin infekziosoak, gaixotasun horiek transmititzeko gai izan direnean, ebola, sukarre hemorragikoa, difteria, izurria, amorrua, bastanga kolera, tuberkulosia, hepatitisa eta abar, agente biologikoen kultiboak eta erreserbak, gizakiei eta animaliei gaixotasunak eragiteko modukoak direnean, eta haiekin kontaktuak egon den botatzeko materiala, fluxu laminarreko kanpaietako eraginkortasun handiko iragazkiak barne. Agente bizidun motelduak dituzten txertoak eta euren bialak. Hondakin anatomiko txikiak beren tamainagaitik hilotzen sanitate alderdiei buruzko erregelamenduaren aplikazio eremuan sartzen ez direnean. Hondakin ebakitzaile eta edo zorrotzak, bisturiak, orratz hipodermikoak, sutura orratzak, kapilarrak, portak, estalkiak eta agente patogenoei sarbidea errastu aldion beste edozein hondakin. Odola eta hemoderibatuak, pleura likidoa, peritoneo likidoa eta beste edozein jariakin biologiko, txize izan ezik. Ontzian, 100 mililitrotik gorako kantitateetan jasota daudenean, baldin eta bia eta bige motako hondakin infekziosoak ez badira eta saneamendu sistema orokorraren bitartez ezabatzen ez badira. Animalien hondakin infekziosoak edo aurretik aipatu diren gaixotasun infekziosoak eragin aldien agente infekziosoak inokulatu zaizkien animalien hondakinak, gorpuak, hondakin anatomikoak eta animalia hoien estabulaziotik sortutako hondakinak, baldin eta gaixotasun horiek transmititzeko gai izan daitezkela uste bada eta giza kontsumorako ez diren animalia jatorriko azpiproduktuei buruzko araudiaren aplikazio eremuan sartzen ez badira. Hondakin guzti hauei, dendenei, EHB-18-0-0-3 kodea eta biorrisku piktograma aplikatuko zaie. Piktograma eskuman dago adierazita. Diapositiba honetan, hondakin sanitario espezifikoen adibideak ikus daitezke. Komeni da azpimarratzea, infekziosoak eragin ditzaketen hondakinak direla. Alde batetik, objektu ebakitzaileak eta punta zorrotzak daude. Bisturi xaflak, guraizeak, kako odontologikoak, ampolla apurtuak, orratz puntak. Bestetik, bigarren multzoko hondakin gisa tratatzen dira. Adibidez petripalakak, kultiboplakak eta dagozkion kultiboak. Saio odiak, drainatze poltzak, odol poltzak. Azkenik, hirugarren multzoan sartzen dira hondakin sanitario ez biologikoak eta euren nasteak. Hondakin kimikoak, ez biologikoak, eta araudi espezifikoek araututako beste hondakin batzuk dira. Haien kudeaketak baldintza bereziak bete behar ditu, osasun eta ingurumen ikuspegitik. Hirugarren multzo honetan, hondakin mota hauek sartzen dira. Medikamentu zitotoksikoen eta zitostatikoen hondakinak, eta medikamentu horiek prestatzeko erabilitako edo horiekin kontaktuan egondako material guztia, fluxu laminarreko kanpaietako eraginkortasun handiko iragazkiak barne. EHB-18-0-1-0-8 kodearen bidez kudeatzen dira. Epigrafe honen beste ataletan aipatzen ez diren, baztertzen diren medikamentuak. EHB-18-0-1-0-9 kodearekin kudeatzen dira. Formoletan edo beste produktu kimikoren batean gordetako hondakin anatomikoen nahasteak diren hondakin sanitarioak. Beste edozein hondakin, baldin eta osasun arloko jardun profesionalaren ondorioz, artikulu honetan aipatu diren
eta bigarren eta hirugarren multzoetakoak diren hondakinen nahaste bat bada. UPV-ehun hondakin sanitario gisa tratatzen dira bakarrik medikamentu zitotoxikoak eta biraungitako medikamentuak. Hirugarren multzokoak izan litezken gainerako hondakinak jatorri kimikoko hondakin toxiko gisa tratatzen dira. Adibidez, erradiologian erabiltzen diren finkatzaileak eta errebelatzaileak edo anatomia patologikoan erabiltzen diren formola. Xilenoa eta alkolak. Diapositiba honetan, UPV-ehun sortzen diren hirugarren multzoko hondakinen adibide batzuk ikus daitezke. EHB-180108 kodearen bidez, medikamentu zitotoxikoen hondakinak kudeatzen dira. Zelula baten garapena edo ugalketa inhibitu edo suntzitzen duten medikamentuak. Eta hondakin hoiekin kontaktuan egon den eta arrisku kantzerigenoa, mutagenikoa eta teratogenikoa duen material guztia. Medikamentu zitotoxikotzat hartzen dira minbizi prozesuetan erabiltzen diren konposatu zitostatikoak, adibidez kimioterapian. Beren propietate kantzerigenoak eta mutagenikoak direla eta langileek babes neurriak hartu behar dituzte agente kantzerigenoen eta mutagenikoen arriskuei aurre egiteko. Medikamentu zitotoxikoez edo haien hondakinez gain, hondakin zitotoxikotzat hartzen da ere medikamentua emateko erabiltzen den material guztia, siringak, sundak, medikamentuaren transferentzia poltsak eta abar. Iraungitako medikamentuen edo bota egin nahi diren medikamentuen hondakinak EHB-180109 kodearen bidez tratatzen dira. Kasu honetan, aurretik aipatutakoen zitotoxikoak eta zitostatikoak desberdina den edozein botika sar daiteke.